Egun on denei eta ongi etorri Urubia podcastaren 12. atalera. Betaham ikastetxe pribatu katolikoko indarkeriaren eta sexu abusuen afera aztertuko dugu gaur. Michel Garikoitzek sortu zuen Notre-Dame de Betaham kolegio eta liseo pribatu katolikoa 1827an. Oksitaniako Lestel Betaham egianda ikastetxea, Paue ondoan. Urteetan, Ipar Euskal Herriko ikasle hainitz joan dira ara ikastera. Betahamgo apez eta zaindari laikoek bereziki zojotzak eta gogojak izateko fama zuten. Hain zuzen ere, eskolan zailtasunak zituzten mutilak bidalio izituzten arat. Baina hara, orain arte isilpean aipatzen zirenak, argitara eman dira azken aldian. Ikasleek izigarriko indarkeria fisikoa eta sexu abusuak jasan dituzte Betahamen. Eta importantea da zerbaiten ohartaraztea. Orain arte, eraso horiek isilpean aipatzen ziren, baina eskola bajenean jakina zen bazirela eta gordeak izan dira. 2023ko urrian, Alain Ezker Betahamgo ikasle ohiak Facebook talde bat sortu zuen. Betahamgo ikasle ohiak instituzioaren biktimak. Taldearen izenak berak ongi azaltzen du zer den kontua. Alain Ezkerrek berak salatu zuen, Betahamgo ikastetxean bortizkeria fisikoak jasan izana. Emeki, beste boz batzuk ere agertu ziren talde horren bitartez. 2024ko otsailaren lehenean, 20 ikasleoik salaketa jahia zuten, 1970 eta 80 bitartean jasandako indarkeria fisikoagatik, sexu erasoagatik eta baita ere bortxaketagatik. Paueko fiskaltzak aujetiazko ikerketa abiatu zuen orduan. Orain 2025ko apirilean sartu behitan, Betahamgo aferak sekulako jartzuna hartu du. Ikasle hoien Facebook taldea sortu eta kasik urte eta erdira, 200 gora salaketa jarri dira indarkeria fisikoagatik eta sexu abusuengatik. Horiei alere salaketa bilakatu ez diren lekukotzak ere gehitzen altzaizkie. Ikasle hoiek kontatutakoak 1950 eta 2004 bitartean gertatutakoak dira orain. Erasotzailean zerrenda bat ere osatu dute ikasle hoiek eta 14 identifikatu ahal izan dituzte mementokotz. Apezak eta zaindari laikoak dira gehien bat, baina tartean badira zaintza lanak eginarazten zizkieten ikasle zaharragoak ere. Alain Ezkerrek uste du, Betahamgoa dela indarkeria fisikoari eta sexualari loturiko neoizko eskandalurik handienetako bat. Atxarretik, Betahamgoaren afera prentsari esker zabaldu da gizartean. Preseski, aurtengo otsail astapenean, Mediapart informazio guneak zenbait dokumentu eman zituen argitara, eta horiek erakusten zuten, François Bayrou, gaur egungo Frantziako lehen ministroa, ikastetxe katoliko ojetako gertakarien jakinean zela, 1980ko amajalditik. Garai hojetan, hezkuntza ministroa zen Bayrou, eta besteak beste, bi ikasle hoiren salaketen behi ukan zuen. Mediapartek orduko prentsa artikuluak beheskuratu ditu, eta azaleratu, Bayrouk sostengua erakutsi ziola Betahamgo ikastetxe katolikoari salaketak plazaratu zirelarik. Informazio horiek argitzea galdegin diotelarik, ukatu du bortizkerien behi ukan izana. Geroztik, eskoletako indarkeriari buruzko ikerketa batzorde bat sortu dute Frantziako asamblean eta Betahamgo kasuen aztertzeko baliatu dute jadanik. Bi diputatu dira inkestaren txostengileak eta Betahamera egin zuten bisitaren 2. egunean 2020 inguruan gertatutako sexu eraso baten seinalamendua atzeman zuten artxiboetan. Elementu biziki garrantzitsua da Betahamgo aferaren bilakaera, zerain orain arte ezagutaraziak zituzten kasuak 1950 eta 2004 artekoak baitziren. Betahamgo aferak ere alde ona izan dezake agian ahazoi bakarragatik ahatik. Hango eskandalua argitan ezartzearekin batera, hitza hartzera usartu dira beste hainbat ikastetxe pribatu katolikotan indarkeria eta sexu abusuak jasan zituzten ikasle hoiak. Betahamgo ikasle hoien Facebook taldea sortu zen bezala, beste ikastetxe batzuetakoenak ere sortu dira. Horien artekoa da adibidez Lapurdiko eskola bat, San Frances Xavierkoa Uztaritzeko ikastetxea. Facebook taldea otsailondajean sortu zuten.
Hain zuzen ere, biktimen 8 kolektibotako bozera maileak Frantziako asamblean egon ziren duela 2 aste, bakoitza egondako ikastetxean gertatu diren indarkeria fisikoen eta sexu abusuen behi emateko. Uztaritzeko ikasleoi Gil Pajantek hitza hartu zuen adibidez eta errantzien. Garai horietan denek bazekiten, biak non betajamendako eta Ipar Euskal Herrian uztaritzeren dako. Denek bazekiten, indarkeria fisikoarena bai gutxienez, eta denek utzi dute hori gertaz edin. Elizak emeki erantzun dio betajamgoaren eskandaluari, eta funtsean Elizaren barnean gertatu diren abusuei ere bai orokorkiago. Martxoa txajean lehenik, betajamgo kongregazioak adierazi zuen erantzule dela ikastetxeko bortizkeriaren eta sexu erasoen aferan. Lojan basua peza mintzatu zen kongregazioaren izenean eta zuen kongregazioak berak dirustatutako batzorde independente bat abiatuko dutela sexu erasoen eta bortizkerien ahazoiak identifikatzeko. Luis Joane Institutuak eginen du ikerketa. Halere, bada ahazoirik Elizaren erreparaziorako sedea zalantzan jartzeko. Batzorde independente horren proiektua iragarri eta 10 egunera, Baionako apezpikuak prentsaurrekoa egin zuen Baionan. Azalpenak ematen saiatu zen. Pentsa liteke egindakoak kontzientziarik gabe gordetzen genituela, instituzioaren irudia ez zikintzeko. Zenbait gauza bagenekizkien seguraski, baina ejanen nuke Eliza ez dela ohartu. Omerta bat izan da nolazpait. Eta prentsaurrekoa bukatzera zioala, baso hori galdetu ziotelarik prest denetz alakoak egin dituen Eliz gizon bat gizon gisa ikusteko, erantzun zuen anaia bat kriminala izanik ere, anaia dela oraindik. Biktimen sareetako kideek behin eta behiz dute ez dela nahikoa gertatutakoak sinpleki onartzea. Zinezko baliabideak galdegiten dituzte. Eskakizun hauek aipatu dituzte besteak beste. Adingabeen aurkako bortxaketen preskripzioa bertan behera ustea eta jarraipen psikologikoa ezartzea. Sexu abusuen edo indarkeria fisikoen inguruko susmo guziak salatzeko bete beharra ezartzea eta hori betetzen ezpada zigorrak ezartzea bai administratiboak, bai ekonomikoak. Kalte ordainen funts bat sortzea, kontratupeko ikastetxe pribatuetan gertatutako abusu fisiko eta sexualen biktimentzat, estatuak eta kongregazio erlijiosoek finantzaturik. Paueko fiskaltzari baliabide gehiago ematea, indarkeria sexualaren aurkako borroka lehentasun bihur dadin. Hau izan da dena gaurko, Mila esker Jurubia podcasta ikusteagatik, espero dugu gustatuko zitzaizuela, helduden hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan ele egiteko. Anartean ongi izan eta laster arte.